Lidergo ekintzailea eta berrikuntza graduaren bitartez, Mondragon Unibertsitateko ikasle batzuek Babel Ballsen bidez futbolean jokatzeko negozioa ireki nahi dute. Jada erosiak dituzte 15 pilota eta lekua falta orain. Guk gure erredakzioko Cristiano Redondo bidali dugu. Begira. Arratzalden Euskal Herria, lagunok ondo biziko ginela eta dana guzurra. Sekulakoak eta bi egin ondoren pelotaren barruan sartzeko, orain Babel Ballsera jokatu behar dudala. Ez dakit hemendi bizik aterako nahi zen. Opa! Euskal Herrira ekarri dugun kirol berria da, eta futbolera jokatzean datza, baina bola batzuetan sartuta. Zuek Mondragon Unibertsitateko ikasleak zarete, ezta? Zer ari zarete ikasten? Gu leineko ikasleak gara, lidergo ekintzaile eta berrikuntzako gradukoak, eta gure karrerak enpresa bat egitean datza. Nola buratu zitzaizuen gauza divertigarri hau hemen Euskal Herrira ekarri eta enpresa bat sortzea? Kontua da guk proiektuak egin behar ditugula eta YouTubeen ikusi genuen bideo bat eta ideia ona iruditu zitzaigun halako pilotak ona ekartzea eta aurrera ideakin eta hemen ditugu. Negozio moduan eratu duzue hau eta dirua irabazteko prest. Hombre, hori beti, dirua irabazteko prest beti gauz. Aprobateko ez du ibiar, ez da, azterketak ikasi eta aproba geuken bidune da kurtso guztizen atara diru kantitate bat aprobateko. Azkenean Txinatik erasi genituen eta nahiko inbertsio importantea guretzako gitzionez. Ia, venga, buruak ine! Pizkat violentoa ez da, ez dakit, baina hemen sekulako kolpeak hartzen dira. Keba, bapes, ez da bape minik egiten, da normala. Bada joku bat non adrenalina botatzen dan, baina bape violentoa. Benetan nekagarria da, hor barruan 10 minutu eta ja neka eginda, benetan. Bitxu zelako hostitzak emoten dizen eta ez dizeitzen minipez, Adrenalina pilo bat soltako da hor. Hori... Egon nahi jolastuten 5 minutu eta dakot kamiseti, melamela eta... Ideia berritzaile hau ekarri dozue, disiplina friki hau, baina orain lekua behar dozue. Ez daukazue lekurik negozioa montatzeko. Ja, gertatzen dena da, futbol zelaidenak, Bilbo kirolarenak direla, eta ez dakagula leku finko bat jolasteko, baina zer burutatuko zaigu. Mikel, hau publiko guztientzako da? Bai, hau da gaztien txako, baina nagusien txako be, Xabier Euskitxe gure da, etorri hemen inbit eta jolastuteko, Zu zeuke, Xabier Euskitze ikusten duzu hemen barruan, pelota baten barruan hor... Bere edadeko jentia igual ez, baina bera bai. Baietz, super politxe da. Kirol joku hau, adrenalina asko solteten da, baina ni hobeto nago, taberna baten barran jesarritxe.